Euskaltzaindiak azkue omen du zuen lekikon. Otoio mendian birlandaketak egingo dira. Eskulantaldekoek opari berezi bat egin zieten Olentzero eta Mari Domingiri. Musika eta kirola non nahi urtea amaitzeko. Piroteknia erabiltzearen arriskua. Aurreko barikuan omenaldi berezia izan genuen lekikon. Euskaltzaindiak 100 urte bete ditu aurten eta bere lehenengo euskaltzainburua izan zen Resurrección Maria Azkue omenduna izan zuen ekitaldi unkigarri batekin. Goizean euskaltzainek urteko azken bilkura egin zuten udaletxeko pleno aretoan eta ondoren herriko ordezkariekin batu ziren elizara joateko. Udaletxetik elizarako ibilbidean bandako kideek Azkuek sortutako abesti bat jo zuten txistuekin. Andra Mari Elizan, Benito Ansola apaizak, Koldo Goitia alkateak eta Andres Urrutia egungo euskaltzainburuak Azkueren irudia eta bere ekarpenak gogora ekarri zituzten. Ondoren Itxaro Mentxaka mezzo sopranoaren ahotsi ederrarekin batera Azkueren ilobian lore eskaintza egin zuten ordezkari guztiek. Ekitaldi honetara lekitar ugari hurbildu ziren. Lekitoren irudiari horrenbeste ekarpen egin zizkion Azkue oroitzeko. Lekitoko udala Otoio mendian kokatzen diren lurreremu batzuen jabe da. Horietako batean aurkitzen zen pinudia saltzea erabaki zen duela urtebete. Orain 1,2 hektareako gune horretan berriz ere birlandaketak egingo dira basoaren biodibertsitatean lagungarriak diren zuhaitzak landatuz. Birlandaketan aritza, urkia eta lizarra izango dira aukeratutako zuhaitzak. Lurreremuaren babesa eta lurzoruaren ezaugarriak hartuko dira kontuan udaberrialdera egingo den landaketa hau egiteko. Margolanak zaharberritzeak eta eskulanak egiten adituak dira, Maria Talako elkarteko kideak. Duela hilabeteak Lekitoko buruhandiak berriztu zituzten, eta orain, gabon hauetan, opari ederra egin diete Olentzero eta Mari Domingiri. Seguru zuetako asko harrituta geratu zinetela, haien etxea irudikatzen zuen mural erraldoia ikustean. Udaletxiak zadane proposapen emobania zeo zerrelekiun erritxintzako ero. Da bueno, ba, pentsagin duguan baiak ez dagoen eze be, tristi hor ez dakiz erbe, gabonetan hane Olentzere unian apareta, ba bueno, zeo zerre mikora. Mural zoragarri honetan, Olentzero eta Mari Domingiren etxea irudikatzen da. Negua epel igarotzeko tximinia edo tain adierazgarria den astoa ikusi ditzakegu bertan. Baserri baten, ba, mendixa adibidez, bakotxa beren ere txizak emoten izan da beste baserri batzutakuak, eta bueno, holan txungara hartzen baserrizetako elemento batzuk. Astua. Astua, takatua, eta bueno. Esko basarra. Antxinako bajilia. Claro. Zua, beko zua, tolako gozak. Eskulantaldekoek urtero erronka berriei kolpe egiten diete. Lekitxo eta lekitxarren alde lanak eginez. Herriko iturriak, buruhandiak eta erraldoiak berriztuz besteak beste. Ba, iebetetar da dugu murala etzen eta espero dugu ba, erriziari asko gustatia eta ia datorren urterako ia ze gustora gelditzu gara guone itxoten gauz ia erriziar zelan ze esaten da ben, ero gustora gelditzu badira, ero zer. Aste ardagoen urte berri honetan ere lanean jarraituko du eskulan elkarteak eta seguru sorpresaren bat emango digutela. Urte amaiera honetan kirolak hartuko du protagonismoa. Gaur bertan hasi dira umeen futbol topaketak eta bihar kantu kolore taldearen Honolulu ikuskizuna izango dugu ikusgarri zine aretoan arratsaldeko 5etan. Zapatu iluntzean berriz, Aratuste Alai Estudiantinaren gabon kantak izango ditugu Abaroa Uribarren egoitzan. Eta ondoren kaleri kale ibiliko dira euren kantuekin. Eta arratsaldeko 8etan Lekitoko musika bandaren gabon kontzertua Andra Mari Elizan. Eta urtea ondo bukatzeko abenduaren 31 goizean San Silvestre lasterketa ospatuko du tximista atletismo taldeak.
Herri lasterketa honetan parte hartzeko eman izena herricross.eus web orrialdean. Azkenik, goizeko 12etatik aurrera, itxaropena txistulari taldeak eta musika bandak Gabon Zaharreko kalejirak egingo dituzte. Beraz, urtea ondo amaitzeko, ekintza ugari izango duzu egunotan. Azken urteetan Gabon Zaharretan piroteknia erabiltzeko ohitura handia hartu da. Eta horrek herritar askorengan sortzen dituen eragozpenez gain, suteak sortzeko arrisku handia ere badakar. Jakina da gainera animaliek ere asko sufritzen dutela hauek erabiltzean sortzen diren zaratekin. Beraz, piroteknia ez erabiltzea eskatzen da herritarren eta herriaren segurtasuna bermatzeko. Fuerza nos ha reunido. Star Wars, el ascenso de Skywalker. Star Wars sagaren 9. eta azken atala eta indarraren iratzartzea lanarekin hasitako trilogia berriaren amaiera. Finn, Poe eta gainerako heroiek erronka berriei aurre egin beharko diete, mehatxu berri bati aurre egitearekin batera. Fuerza te acompañará. Siempre. Eguraldia. Gaur zerua tarteka hodeitsu ikusi dugu. Eguna amaitzerako zerua ia oskarbi geratu da eta orduan neurtu dira eguneko temperatura minimoak. Barikuan goizean goiz lainogune ugari sortuko dira. Eguerdian giro eguzkitsua izango da. Temperaturan ez da aldaketa handirik izango, baina goizaldea hotzagoa izango da. Zapatuan orokorrean zerua oskarbi egongo da. Goizean goiz lainoguneak sortuko dira beste behin, eta baliteke egunean zehar behe hodeiren bat sortzea. Temperaturan ez da aldaketarik espero. Domeka goizean lainoren bat izan daiteke eta eguerdirako giro eguzkitsua izango dugu orokorrean. Temperaturan aldaketarik ez, arratsalderako baliteke goi hodeiren bat sartzea. Urrengo astean giro lasaiarekin eta temperatura epelekin jarraituko dugu. Beraz, asteburuaz gozatu eta urrengo astera arte.